Bale, a ber, amaitzeko, gogoratu dana ondo izendatu behar dela, bale? Bekainak separatuta dauzkat, adibidez, eta daukat bekaina barra baja EZK maiuskulan, eta bekaina barra baja ESM. Hau da, eskuma eta eskerra. Eta beti gauzak ondo izendatu. Eskuak izendatuko ditugu, eskua, eskerra, eskua, eskuma. Eta beti erabilita olako ESM, EZK zerak. Danetan erabili kriterio berbera, hau da, dana lehenengoa maiuskula eta gero minuskulak. Barra bajak erabili eta ez espazioak, bale? Eta dana ondo separata. Hemen mirror bat daukat, ez dakizegatik. A ber, bale, aplika barik dago, aplikatuta, mirrorrak aplikatuta eta subdivisionak aplikatu barik. Zergaitik, hemen animatzera banoa, nik aukera daukat hemen jartzeko eszena, uste dala hemen, edo hemen, ez dakit ondan, simplify. Eta simplify jartzen badot, hemen jarri dezaket viewporten maximum subdivision 0 jartzea. Horrek esan nahi dau, viewporten beti dana subdivision barik ikusiko dala, naiz eta subdivision aktibatuta egon. Gero botatzeko render eta subdivision ikusten da. Horregatikan beti topologia simplea mantenduko dugu riginerako eta animazionerako, baina gero renderra botatzerakoan suabizatuta ikusiko da. Eta simplify erramintarekin animatzaileek simplifikatu dezakete eszena. Gero, hori, subdivisionak egon bar dira live, bai, egon bar dira hemen. Izenak ondo, begi kristalinoa, begi kolorea. Kasu honetan, begiak baten dauz, así que separatu behar ditut. Hau da, P by loose parts. Eta izango dut, begi kolorea barra baja ESZK. Eta begi kolorea barra baja ESM. Gogoratu alde batetik dagoela begi kolorea eta beste alde batetik dagoela kristalinoa. Hau da, eta zuek ikusteko, begi bat barrurantza, bai, kolorea eta hau kristalinoa. Kristalinoa ere separako dut. El material transparente. Bai, materiala ja ikusiko ditugu hurrengo gunean, baina bai, kristalinoa eta izendatuko ditugu ondo. Hau litzateke, a ver, que me he perdido. Hau litzateke kristalino EZK eta hau kristalino ESM. Vale, eta amaitzeko dan hartu eta danari apply all transform. Kontrola, apply all transform. Transformazio guztiak ondo, subdivisiona aplikatu barik, begiak esan dizuedan moduan, eta horrekin aurrera egingo dugu, bale? Ja egingo dugu rigin eta hori guzti, bueno, tokatzen danean, bale? Eta hau, izendatuko dugu ondo, dana egongo da collection baten, collection hau dituko da arrantzale, kolore bat jarriko diot, horia, bai? Eta artxiboa gordeko dugu izen definitibo batekin, hau litzateke arrantzale barra baja, pues final, por ejemplo. Eta horrela badakigu hori dela, nik pilo bat artxibo izan ditut, bat bi hiru lau da, baina hau da final. Eta final egon behar da garbi-garbi. Materialak ere, ez egotea materiala rarurik, etortzen zareteuna, a estenes, por ejemplo, eta en Blender File, por ejemplo, etortzen zarete materialitara, eta hemen ez eukitzea material arrarorik, bale? Adibidez. Osa, dena egon behar da, txukun eta garbi. Ez euki, soberan dagoen, view layer, soberan dagoen geometriarik. Egon behar da, bakarrik geometria hori. Kasu honetan, dekoguz, 110.000 poligono. Vale, simplifikatzen badiot, guretzot igual ikusiko dela, ez? Ez, 29.000 poligono ditut, vale? 28.600 da piko, ondo dago. Gero, subdivisiona sartzerakoan, poligono gehiago dauz. Vale, subdivisionarekin, pues askoz gehiago egongo dira. 10.000 eta piko, 1.000 eta piko, vale? Hau salbatu eta amaitzen dugu.